Egun ondan hoi, ez diez gara errezak merkataritzan dako. COVID-19 eta honek sortu dauen pandemiak gogor kolpatu gaitu gizarte moduen eta batez bet hori gerri da asko merkataritzan. Krisi horri aurreiteko, maietzien plantau Dunoko Udalak martxan ipini ben suspertze planan barruen aurreikusi izan merkataritza mai baten sorrera. Merkataritza mai horren helburue da izango da udala eta merkataritza sektorie bera modu bateratu baten lan egiteko espazioa sortzie, zeinetan adostuko dugun eta diseinako dugu zen aurretik deko zen erronka hauei aurre egiteko formak, ezta? Lehenengo zita holan, abenduak 16-en San Agustin kulturgunea eukingo dugu, eguerdiko ordu bat erdietan. Uste dugu udalak deko zen erraminta administratibue eta merkataritzak dekon jakintza eta esperientzia guztien artien honek batu eskero topauko dugule aurretik deko zen arazuei eta eukingo zen erronkei modurik honenien erantzuti. Beraz, bertan ikusi gelakuen, ondo jarraitu.